Ala ez? Ez bakotxa bentan, San Roken. Mutikape handixak eta txikixauak. Da neskapo bai. Eta maixoik egan... Da sartu horretik, fila jarri, da karazon kantau. Beti. Eta maixoik, ero maixo nixenik ero bat ematako ez? Nauzi zitako bai, apur baten azkeni mintzana basimiano. Da mi Andria ena osan, minotan maistra. Familiak egizeko norrake, Andria aspeko, etxebarreko lehen zizakuen artekoa zan. Andria, bera kastilanua zan. Kastilanua gozi maizua bixak, nik ezatu, Euskaldu nik ezatu ezatu. Eta zer ikesi zinon, eskolan? Zer ikesi, narrakuak hartzen. Dira. Izen, nozi indiko denetzen ba. Da, bestiak avanzatu duzien da pintxortan denik ezin egin. Zara ningo nahan ba. Ilien behin egin nintzen jongota. Artuen behar. Lan etxien, amale hantzen. Zei urteaz, mutiko txua, goxin bostetarra jatzaitan soloa. Ganeuen horrien, ama txokolatien motostan da galdu. Loguriaz da, mutiko txuak. Eta humetan, olgetan, zetan etxe Olgetan, zinon? amitxe. Zetan baina, ze olgeta? Txitoka, paoka, da txigilan. Ura gaixuma partein txigilan, hortxe txorrin ipini zera, da hortxe. Da gero betiko pixkako hortxu egizien nien, basola. Txorikian ero baden polimoten, kuarrelia, hausokuak. Bete zien, gaur atien lehen haue unamore haundixeko matabaztiaz. Zera... Eta beste gauzaik, hola humetan olgetan, eta gero afizinua, zetan epitxe zinon? Gaztetan afizinua. Afizinua nik mutikotan kalea pelotan. Negoen apur bat. Baina abarketak apurtzu nien nuzela eta etxeen etorri jagun palizia emak. Zera, humetan biharren zinon, ez? Zemat urteaz ez hau zu, biharren ez zinela? Sortzi urteaz. Ama ez nien ikalea eskuetan kantinen bat egobiaz, da ni astu pagatuztan da zelala. Behizo zain ju, da txalendako gajateko gari, segi ez neko behia, sortzi urteaz. Da beste galdeko mutika, hil zan, eta sortzi behatzi urte hil zela, neurekin tu esana, Pedro. Da, ari segi ez, abru behin zan, agetiaz duen txilixuak etxera, txilixo batentan, hola esola, mutiko txuak, holantxek. Dago, biarretxe zinon, ez egueleko inorretxien, ez? Ez egun inorretxien da, haitik alde bilatik erni eut da. Ola urte totzen, daintxedo kamaran itxeo apatua, amak ekarri hotzan, sosten hitzeko, baina handixak eukesen da albotik izpa urten egiaban, da txilixo gotuzan minakin. Orduan ez egun urte ez, nioik. Ni mutiko txiki izan itzala, hamen landakua zuen egiate bilezana patxi, horren ama hil zen, apendizaz. Estefana zen? Estefana? Estefana, Estefana. Da apendize etorri zegoen da, minak txilixo gama, estanko nizabez eratu izan datien da, foltzaberuak ipitiote zen, baina txarra hau. Holtzipini bat holtzauen eta hogeixoen gaban asko be, da txilixo gamutiko txuan izala, Andersa neureakua da, zegua, legeitxizun dagoena. Bai, monja ero? Ez, monji ontxe, aurtengo partien egila. Bai, Victoria izan, joan ginen entierroa. Urtebete edo. Entierroa joan nintzen. Garbielaz da anitxez. Bai, ni haitxai entzun da hori monjia eta horren kontua. Mari. Bueno, hain aldatu. Orduan, zuz, zazpi urteaz ez, gitxi hau, 5 urteaz gerriaz izan orduen. 5 urte aurretik, 5 urteaz haitea desaparezu izan. Bai. Ez dakik, enun hil zan dezebez.